Gaur Euskal Herria Bilduren maila instituzional ezberdinetako hautetsiok bildu gara, Bizkaiko mendebaldeko eskualde egoera sozioekonomikoa aztertzeko. Hitz egiten ari gara Enkarterri, Meatzaldea eta Ezkerraldearen egoeraren larritzeaz. Eta larritzea aipatzen dugu, egoera berez txarra zelako, baina azken asteotan hainbat gertaeren arabera ondorioztatu dezakegu gauzak okerrera joeten ari direla eskualde hauetan. Besteak beste aipatu behar dugu Enkarterrietan ematen diren langabezi datuak. Hemen ez du hitz egin behar prekarizazioaz edo soldaten murrizketaz, zuzenean langabeziaren hazkundeaz hitz egin behar dugu, eta da eskualde bakarra gurean horrelako emaitzak dituela. Eta beste aldetik, hiru eskualde hauetan, Enkarterri, Meatzaldea eta Ezkerraldean, simbolikoak eta oso esanguratsuak diren enpresa handi batzuen egoera ere oso adierazgarria da. Hitz egin behar dugu La Navalen egoeraz, General Electricaren egoeraz edo Celen egoeraz. Enpresa handi milaka lanpostu sortzen dituztela eta gaur egun ixtear daudenak. Beraz, uste dugu egoera larritzen ari dela, baina berez egoera txarra bazela aurretik. Azken hamarkadatan eskualde hauen egoera sozioekonomikoa izan da Euskal Herriko okerrena. Eta horrek badauka arrazoia. Eta arrazoi hori da instituzioen utzikeria eta instituzioek ez dutela bete euren papera eta euren ardura eskualde honekiko. Uste dugu desindustrializazio prozeso basatia bizi izan dugula eskualde hauetan eta instituzioak ez direla gai izan prozeso horri aurre egiteko eta industria berria sortzeko eskualde hauetan. Eta horren ondorioaz, urte hauetan guztietan pairatu dugun egoera sozioekonomiko kaskarra eta azken hilabeteotan okertzen ari den egoeraren emaitzak eta datuak hor dauzkagu. Beraz, Euskal Herria Bilduren izenean aldarrikatu nahi dugu instituzio guztien inplikazioa, eskatzen dizkiogu instituzio guztiei behar diren baliabideak aurre egiteko larria eta jasangaitza den egoera bati. Uste dugu Ezkerraldea, Meatzaldea eta Enkarterren egoera lehentasunezko egoera bihurtu behar da instituzio guztientzat, eta gainera horren ondorioz suspertze plan integral bat aktibatu behar da Bizkaiko mendebaldeko eskualde hauen egoerari aurre egiteko. Hitz egin behar dugu hezkuntzaz, turismoaz, merkataritzaz eta batez ere hitz egin behar dugu berrindustrializazioaz. Eta hori egin behar da larritasunez egoera benetan larria dela. EH Bildu proposamenak aurreratuko ditugu datozen asteotan, baina deialdi egiten diogu instituzio guztiei bere ardura betetzeko eskualde hauekikoa.